Gure lehenengo fandango egilea ezagutzeko, 120 urte atzea joan beharko gea. 20. mende hasieran jaio zen, 1905. Bera Jose Sáez Garmendia da. Andoaindarra, horregatik Pepe Andoain bezala ezagutzen da. Eta hori jaio zen, Andoainen esan da bezala, 1905 eta Donostin hil zen 76 urte zuzkela. Nik egia esan Pepe Andoainei buruz oso gutxi dakit, eta bilobeten informazioa zabalduko dizut. Arazoik handina zen, ni saiatzen naiz saio bakoitzen, omendu behar deun pertsona horren doinu paren bat edo eskaintzen. Eta nik ez nekin bereik, Andre Madalen besteik, ez? Andre Madalen fandango ezaguna, berea da, Pepe Andoainena da. Baina esan beharra dauket, Mikel Astigarraga bera ezagutzeko aukeraik ez dauket, baina berari zor diot, berak interneten jarrita dauzke partiturak. Hartu ditut pare bat, pixka bat saio prestatzeko. Orduan, hemendik nire esker ona Mikel Astigarragari. Eta hasteko saioa joko dut Auspo Jotzailearen ametsa. Pepe Andoainei esateko dauketena da, bere herriko musika bandan sartu zala nahiko gazte, eta klarinetea jotzen hasi zan. 14 urtekin saxofoia jotzen hasi zan baita, bandaren beharrarekiko, 18 urtekin konposatzen hasi zan. Eta garaiko jasak erakarrita, holaxe bere lehenengo orkestina sortu zon. 23 urtekin eskusoinu ikasten hasi zan, baina saxoa eta klarinetekin jarraitzen zuen bitarten. Geroxeago Donostiko bandan, herri bandan sartu zan, saxofoilari bezala. Eta bere bigarren orkestina edo orkesta edo montatu zuen, Larrañaga izenarekin. 1930 Euskadiko soinu jolen txapelketa aurkeztu zen eta irabazi egin zuen. Eta horregia bultzada handi emango zion soinu jole bezala, segurasko. Los Sei talde mitikoa, harren lehenengo soinu jole izan zen, Pepe Andoain. Hasiera haietan behintzat bera izan zen. Gero Pepito Jantzi izango zen, baina hasieran Pepe Andoain zen. 50. hamarkadan ja soinu jole bezala zentratzen da. Donostin
50 ikasletik gorako akademi bat sortu zuen. Eta alai orkesta sortzen do. Euzan soinu joleen lehenengo, Euskal Herri mintza soinu joleen lehenengo orkesta izan zen. 50 soinu joletik gora zeuden bertan. Bere konposiziotan danetik aurkitu dezakegu. Zardak, tangok, balsak, baina gehien bat fandangok eta harin-harinak. Lehen esan da bezala, horien guztien artean ezagunena Andre Madalen. Eta hoin bukatzeko bakartegia izeneko beste fandango bat joko dut. Eta kurioso egiten zait, zatik nik fandango hauek ez ditut entzun sekula, baina saio prestatzen nahi nintzela, nire aitek dauzkela 14 urte, 15 eiteko. Berak entzun zunen hau esaten zin, nire gaztetako oroitzapenak etortzen zaitoi entzun da. Eta nik esan nion, baina zuk ezagutzen zendun fandango hau eta? Bai gizona, ezautuko ez non oigue garaikoa da. Da. Kuriosoa da, zatik garai hartan oso famatu izango ziren fandango hauek, eta nire gana ez di iritsi. Hori, ez du esan nahi galduta darenik, zatik Mikel Astigarraga bezalako pertsonai esker, hor daude, partiturak transkribituta, eta baino ahaztuta bezala ditugu. Eta ez dago gaizki pixkat berritzea gure doinok, ez da? Bueno, hauxe zan guztie lagun. Ondo badatorkizu, urren arte, eta ondo izan biti arte.